Duingi, ¿sí mierda chukorrek? Cierto. Iba, bazkaitxo bat, zeo egin beharko zu, Bixar daldok? Hostia, Bixar justo eskondu itenok. Baina, entreke bodia eta aurrezko eta hoi, 2 libre. Hostia, perfecto, ordo. Puta marre, papeoa nik erako xatorre, gano asko, sustantziakin dagoela, ez daik. Hostia, espantxak importa, neia nik eruengo xot. Bueno, bale, guoko emoan. Boi, bainoiak, ze herribusa pila bixo bat, eta jota petauta goten dago beti, tio. Venga. Aupa, maixa egotu xau. Gare gire jana. Earra. Hauxe jana sustantziek. Baina ze mierda okoi. Ne, printzipioan kontraxeak, animali jatorriko gauza jatia. Zagodi? Ik badaik, zema sufrikien xuain, animalixak guzimaz jateko. Ti, zedako pa hona hor? Generua eleantiesakoak. Hamburguesak, oiaskua, eta olostiak ikaragarrisak. Holostian, gari pare da. Me cago en la puta! Baina horrek etxoa proteinaik. Hoi ez dok sanua. Nuna azten dok mierda hoi. Leku asko zatzak, holako gozak erosteko. Petunia plantxan, hona jaketan dira? Bai, behakatzakin ondo gaketan diaz. Hau fileta ditua be ondo gaketan da. Eta hoi? Hau biklonen eosten xuat. Ensalaan xauk brutala. Baina hola, zinok inoa fan. Pintxe potien zen jaten dok. Altzaldeon, pitxokotia zen mao, ba? ¿Pitxokotia? Bai. 250! Ekarri hona be? Baina, ne pitxu ez da, Kampo hango xuata. Kampuan? Txoizu esugen hona egin. Guogena esangok. Baina ikusi zen mozuke atutxaken.